Beizama Gipuzkoako udalerrietako bat da, eta Urola kostan dago, lurraldearen erdian, Ilaun mendiaren hegal batean, Murumendin. Belardiz eta baso zinguraturik, orografia oso malkartsua du. 17 kilometro kuadro ditu, eta Gipuzkoako udalerrietan bigarren garaiena da, ia 500 metroan dago eta. Azken 100 urtetan, herriak biztanleriaren laurdena galdu du. 20. mendearen bukaera aldean berriz, joera hori gelditu egin zen, areago, erroldak gora ere egin zuen. Aldaketa hori lortu zutenak herriko 200 biztanleak izan ziren. Azken 25 urteotan parte hartze eta konpromiso handia erakutsi baitute, udalerria garatu eta aurrera bultzatzeko orduan. Beizama Gipuzkoaren erdian dagoen herri txiki bada, 200 biztanletara ez da iristen, eta bertako biztanleagoa gehienak nekazaritzatik bizi dira, eta hoen dela aurreko mendearen hasieran edo 600 biztanle baginen ere, industrializazioarekin eta pixkanaka jendea herritikan alde egiten joan zen, eta geratu ziren gutxi hoiei esker, gaur egun Beizamak iraundu, eta orain kontrako alderantzizko gertatzen ari zaigu, baserriak eta berriro jendea bueltatzen ari da baserrietara, eta pixka bat horri bultzada eman nahi diogu udaletxetikan, hori da gure ahalegina. Bertako nekazaritza, basoak, bertan dauzkagun ondareak eta ezagutzera emateko, eta Beizama oraindik ere badela jendeari gogorarazteko eta ezagutzera emateko. Ahal den guztia egiten dute udalerria eta bertako kultura, paisaiak eta nekazaritza ezagutzera emateko. Beizamako garapenaren oinarria hori izan da. Eta ekimen guztien erdigunea udal aterpetxea da. 80ko hamarkadan eskola zaharra berregokitu eta aterpe bilakatu zuten. Herriko turismoa dinamizatzen bolada batez aritu eta gero itxi egin zuten. Baina gaur egun, aterpetxea irekita dago berriro, eta Beizamako 2 lagun arduratzen dira aterpetxea kudeatzeaz. 2 lagun horiek Inigo eta Leire dira. Beizamako biztanleek babes osoa eman diote proiektu berriari, baita Inigori eta Leireri ere. Orain dela urte batzuk, aterpetxea eta natureskola eta pixka bat irekitzea erabaki zuen udalak, batez ere, Beizamako baloreak bai kanpotarrei erakusteko, eta bertakoek ere, sentitu genezan, zer geneuzkan ondare eta balio horiek merezi zutela eta kanpotarrei edo ezagutzen ez zutenei eta ezagutzera etorri nahi zutenei erakusteko, ez? Eta aterpe horrekin hori lortu izan dugu, nolabait ere jendea eskolak eta bestelako bisitak eta herrira erakartzea, Beizama ezagutzera eramatea, geure baloreak indartu eta erakustea, eta baserri eta orain arte lan horretan buru belarri eta aritu dien jende horri baita ere beraien lana baloratzen erakustea. Datozen horiei zer dan egin duten lana eta zenbateraneko balioa daukan gure herria azken batean aurrera ateratzeko eta ezagutzeko, ez? Aterpetxea talde handiak naiz txikiak hartzeko egokiturik dago, familiak barne. Lekua begikorra da eta gertuko tratua eskaintzen du. Eraikin hau, aterpetxea dagoen eraikin hau, zen garaibateko eskola zaharra, eta 80ko hamarkadan udaletxeak beste eragile batzuekin, zehazki zintzuk izan ziren, baina erabaki zuten eraikin honi beste erabilera bat ematea, eta egokitu zen aterpetxe bezala funtzionatzeko. Orduan egokitu zen lehenengoko solairua, 5 logela, bainugeladun logela prestatu ziren. Gero dago bigarrengo solairuan dago sukaldea eta erabilera komunentzako jangela, haurtxokoa ere badaukana. Eta hemen ganbaran gaudela, hau dago 32 pertsona lo egiteko eta behaien komunekin 2 komuna daude. Eta taldearen arabera, neska gehiago edo mutil gehiago baldin badia, bata edo bestea erabiltzeko aukera dago. Hori da, azkenean aterpetxeak eskaintzen duna da, talde handientzako aukera, eta baita formato txikiagotzako, familik edo lagun kuadrilak baita ere, logela txikitan ere sartu daitezke. Orduan,
erabilera anitza dauka aterpetxeak. Aterpetxea eskola zaharraren barnealdea baino askoz gehiago da. Bide eta paisaia ederrak dituenez, eskaintza paregabea ematen du izaera privilegiatu batez gozatzeko, eta bide batez herriko nekazariak eta abeltzainak ezagutzeko. Guretzako aterpetxea izango litzateke plan bat burutzeko kanpamentu basea izango genukena, hemen lo egin eta baskariak eta famili giroan egoteko leku bat, baina hortaz aparte ere eskaini nahi duguna da beizama osoak dauzkan baliabideak, ez? Ez bakarrik aterpetxea, baizik eta beizama osoa dago bisitariaren eskura. Bai natura, kulturondareak eta bertako biztanleria proiektuarekin bat iten du eta presto daude bisitariari bere etxeko ateak zabaldu eta bereien bizimotua azaltzeko. Orduan zentzu horretan esaten dugu azkenean hona etortzen denari beizama daukala, ez bere eskura. Ez bakarrik aterpetxea, baizik beizama osoa danak gaudelako proiektu hontan sartuta. Ingurumen hezkuntza lantzeari begira ere oso eskaintza onak egiten ditu. Hori dela eta eskola askok jotzen dute aterpetxera, udalekuak eta kanpoko ekintzak antolatu nahirik. Bisitari mota desberdina dira aterpetxe honetan, astean zehar zuzentzen gara batez ere eskola umeei, ez? Eskolek irterak egiten dituzte, urtean zehar ingurumen hezkuntza eta lantzeko eta batez ere beraiei zuzentzen gara astean zehar. Eta asteburutan perfil aldatu egiten da. Familiak izaten dira, erakundeak, ez? Askotan irterak egiten dituzte, ez? Beraien aixiaz gozatzeko eta asteburutan pixkat aldatu egiten da. Normala denez, aterpetxeari etekinak atera behar zaizkio. Hala ere hori ez da Inigo eta Leireren motivazio bakarra. Proiektuarekin loturik, udalerriko biztanle guztiekin partekatzen duten bizimodua ere motivazio iturria da bientzat. Azkenean motibatzen gaituena da beizama bezalako herri batek, nekazale herri batek dauzkan baloreak, jendeari onera bisitatzera eta ondo pasatzera datorren nahi, ezagutaraztea eta gozatzea, eta horiek ezagutzen diren heinean, horiek baloratzen hasiko dira, ez? Ezagutzen ez dena ez da baloratzen, eta guk nahi duguna da beizama ezagutaraztea. Hasieran gu bilok ginala, ez? Proiektu horretan hasi ginala eta ilusio horiekin hona etorri ginala eta bi izatetikan askoz gehiago garela orain. Azkenean herriak ere bat egin du, ez, gure egitasmoarekin eta ilusio berdina dauzkagu eta orain familia handi bat gara. Egia esan bizatetikan asko gea. Inigo eta Leire aterpetxe ondoko eraikinak kudeatzeaz ere arduratzen dira. Ikastaroak eta lantegiak antolatzeko erabilia da. Eraikin hau da garai bateko erretoretzea, Beizamako unibertsitatea agintzen zuena, erretoria zen, eta usan bere etxea, eta ondoren egokitu egin zen natur eskola bezala. Da horrexengatik hemen ingurumen programak egiten zian, eta hor daude etnografia interesa daukaten tresnak, eta gaur egun kulturretze funtzioak egiten ditu, eta baita ere herriaz aparteko talde edo elkarte edo eragile ezberdinek erabiltzeko aukera eman egiten da. Aitzalde baserrian gaude. Maritxuk ekoizte sistema tradizionala eta dibertsifikatua dauka. Baserriko gela batzuk, labea eta ukuluak kasu, denboran zehar eginiko bidaia bezalakoak dira. Maritxuren baserria Beizaman bisita ditzakegun baserrietako bat da. Bertakoekin konta-kontari aritzea eta ondo pasatzea da helburua. Aterpetxeak bidaltzen dizkion pertsonei bere baserria erakustea oso gauza atsegina da Maritxurentzat. 12 urte, igonek jakingo, seguro asko. Hortan zeitu gendun. Batek arastuen ibili, beste txarrik, beste koneju, beste behiak, danetatik. Astuen ginen ibilire bai, binaka, irunaka ibiltze zian umeak, oso guztua jute zian. Gero gamaratik ekarri hartoa, eta hartoa zer da, eta ikusiko zue, bonitorik esate ziren da.
ekarri eta hartu aletu, giro hona baldin bazuen kanpon, bestela hemen barrun, zertzan ikusi. Gustatu iteza gaina, erakustia. Eta askok ez dakitea, zer dan. Jonek ere antzeko iritzia du. Berak limusin hazienda bat gobernatzen du. Haragi ganadua hazten du beraz, eta Eusko Labelerako egiten du lan. Abereak mendian aske ibiltzeari garrantzi handia ematen dio. Guztira, 62 hektarea lur erabiltzen ditu. Baserriko bizimodua erakustea, gure kulturaren balioa azpimarratzeko bide ona dela uste du, eta nekazaritzaren garrantzia aldarrikatzen du. Erakusten dieguna umei batipa da, gure baserrietan haragi egiten dela, beraiek harategietara erostera joaten direnean haragiak baduela jatorri bat, jatorri hori bertako mendiak zainduz eta bertako baserri giroa betikoa Euskal Herrian beti izan duguna, zeren ez dugu ahaztu behar gure antzinako aiton, amonak eta denak baserritik datoztela, eta hoen badirudi haragiak kanpotik etortzea nahikoa dela. Orduan umei erakusten diegu hoi dena, eta haragia sortzen dela behietatik, eta behi horiek baserritar batzuk zaintzen dituztela, baserritar horien atzetik familia bat dagoela, eta rentabilitate bat ere bizitzeko atera behar dela, ez? Aterpetxearen proiektu berria ilusioz ikusten du, eta Beizamaren etorkizunerako ona izango dela esan digu. Nik behiekin, beste batzuek txakolina produzituz, edo ogia, edo ardia gazta eginez, eta abar, denon artean, eta Beizaman martxan jarri den proiektu ilusionante honekin, bai Inigok eta bai Leirek jarri duten proiektu honekin, denon artean egingo duguna da gizarteari eta umei erakutsi naturarekin eta natura errespetatuz lan bat egoki egin daitekela, eta baloratu daitekela baita ere baserritarra, ez? Eta trasladatu daitekela gizarteari egiten dugun lana, ez? Duela 30 urte bertan bera utzitako baserri horretan, Luis Javier ari da lanean. 2008 urtean hasi zen, eta 2 hektarea eta erdi mahasti lantzen ditu. Getariako txakolina jatorri izeneko ardoak prestatzen ditu. 2008an hasi ginen, 30 urtean utzike ondako baserri bat, erosi, hori aurretik ginen, konpondu, eta esplotazio hau rekuperatzeko asmotan, baserri bizitza, eta apustu egin ginen, da sartu ginen Getariko txakolina izendapenean, eta aurren eman ziguten hektarea eta erdi landatzeko aukera, hemen ikusten den terreno hauetan, eta gero 2010an eman ziguten beste hektarea bat landatzeko aukera. Luis Javierrentzat garrantzi handikoa da produktuak kontsumitzaileei hurbiltzea eta gertuko eta zuzeneko harremanak finkatzea. Baina norberaren abantailez arantzago, garrantzi handia ematen dio herriak eta bertako baserriak ezagutzera emateari. Bizitza modu bat erakusteko era bat. Nola oraindik badian herri txikik eta hola, betiko ohitura tradizionala mantenduz eta berrikuntzak sartuz, gai dianak mundura produktu naturalak, produktu sanok ateatzeko, eta ez dakit, ondo iruditzen. Beizama bere balioez arro dago, eta balio horiek ezagutzera eman nahi ditu. Aterpetxea abiapuntu ona da, biztanleekin ilusio hori partekatu eta udalerri berezi batez gozatzen hasteko.